Welcome to the Basque Oasis. Barkatu. Hainbeste turistakin nahasi egin naiz. Ongetorri kabalara. Gaurko egunean, baitugu hemen bi supergonbidatu, beraz, txalo bero bat lehenengo Oierri. Eta txalo bero bat Elaiari. Bueno, ongetorri gure superplato ederrera. Zer modu zaudete? Untxa, zeziek. Lasela egia esan ez. Ondo posik ez, etortzarren behintzat egunen baten Donostira, eta ondo, hiri batetik bestera. Noskizun hundik zatoz? Ni Bilbotik nator. Bilbotik. Bai. Orduan Bilbotik Donostia ez da askotan etortzen. Ez naiz kasi etortzen, ez dut beharrik izan, azken urtetan ordan ez. Bueno, Bilbo ez da munduaren zentroa, mesedez. Hombre, ez hori argi dago, baina bueno. Eta zuen hundik zatoz, Elaia? Ni miagitzak bonatik, beraz Lapurdiko kostatik, baina hor zuzenean Bilbotik etortzen izan. Non bi puntak. Miarritz eta Arbona bata, Miarritz da aristokraziaren erdigura eta Arbona ez hainbeste ez? Bo ez da ujun guai, Orain urruntzen ari dira ez, aristokratak nola doazen. Ez daki nora eta bidan dire, baina no, bai. Eta baduzuntzako galderatxo bat, zueko portan egon zate azken aldian? Maite duzue bidaiatzea? Ni bai, nik justo orain azte santuan bidaiatu dut, egia gauza familiaren gatik izan dela eta orduan familiarekin elkartzeko, baina bai, justo Italian egon naiz eta en general bai gustatzen zait bidaiatzea, baina egia da ez oso leku turistikotara agobiatzen naiz egunero altxatu behar izana supergoiz, museo, no seke, ez zolako gauza. Lasai, ez da patxadaz. Pereta. Biba l'Italia orduan, eta zu portan egon zara azken aldian? Ez, zeina esperiez nizara egon, iztik Euskal Herrian ora, itzuli batzuk, egi batzutera ora, baina bestera Euskal Herritik kanpo espaliaz. Eta nun egon zara azken Euskal Herrian ez dana Donosti do Bilbo? Trampa egin dizut. Bai. Uste dut, Frantzian hor nunbait, Bretañatik ez zuhun. Ados? Orduan, hemendik apurat urruti bai. Bai. Badago tartetxo bat, Bretaña nio hemendik gutxi gora bera esango nuki. Eta orokorrean bakantzak usan zaizkizue? Bai. Lasai, egoiteko, kurtsotatik kanpo, deskonektatzeko pixkat, alatzeko pixkat hemengo berplanoetaz, baina bai. Baina gero itzultzak oso da ere. Egia da nire gustatzen zedala ez, joaten zarenean bertako historia edo bertako kulturaren ezagutza bat ematea aurrera edo ulertaraztea behintzat bertan zauden bitartean. Baina egia da hori ez, deskantzatzeko edo despejatzeko, datozela momentu batzuetan oso ondo. Egia esan niko porrak ere maitut pila bat, izan etxean edo kanpoan, baina egia da, arrazoizu, kanpora zoazen askotan, ematen dula, deskantzatu orte ez, zoazela kirola egitera ez, olako rutina superestatiko, super estrikto batekin ta dena, kirola egiten dut guzti ez batzutan. Biltzen zara ez dakitzen bat ordu, hor hiri batetik puntu batetik bestera edo herrian bertan, egitez, Horren beraz, bikain turistak duna etortza, ez da? Hori orain eskurutuko dugu. Hortarako lehenengo, unaik hitz egingo digu. Sistemak superondo ikasi du gogorregi jotzen bagaitu erantzuten ere badakigula. Horregatik, 21. mendean esan dezakegu biolentza sutilagoa bihurtu dela, ez? Erakargarria izan arte agian. Beharrak etengabe sortzen ditu sistemak, baina komeni zaizkion beharrak, gehiegi izan gabe. Adibidez, zure auzo edo herrian bizitzea, segunetan nun bizitzeran, privilegio bat edo kapritxo bat bihurtu da, eta zu eskisita bat. Normalki egoera hauek ez dira edonon ematen ez, ematen dira herritarrak traba bat bihurtu diren leku horietan. Kapitalismoak bere lekua behar du, eta orain arte herriarena edo herritarrena izan den leku hori kapitalarena bihurtu da. Etxe bizitza eskubide bat bihurtu da edo merkantilizatu egin dute. Euskal Herria esan dezakegu turistifikaziorako edo turismorako helmuga ezin hobea bihurtu dena, ondo jateko, egun batzuk deskantzatzeko, ondo pasatzeko, disfrutatzeko. Turismoaren inguruan egingo dugu gaur, baina turismo ereduaren bealdeaz. Aurrera, kabala. Mi eskerru nahi zure hitz jakintxoengatik. Orain, eskatuko dizuet gauzatxo bat, badakizue, hemen tradizioa lez, eskatzen dizuegu objektu bat ekartzea beraz. Nork hasi nahi du bere objektua azaltzen zer den? Hasi, lasai. Ni gaur esendatu naiz eta ez dut ezer egin, baina bai pasan naiz lehenengo Bilboko alde zarretik eta sartu naiz
hor souvenir denda baten eta lehenengo gauza ikusi duana izan da Bilboko mapa bat. Eta erabaki dute gaur ekartzea ideia ona zelako, basikamente ireki duanean edo hartu duanen eskutartean, lehenengo gauza agertzen direna delako, esango dugu Bilboko como argazki batzuk, como zer den famatua, zer ez, eta gero egin zaidan arraroena izan da ireki duanean mapa bera, harritu nau, basikamente jartzen delako ez, Bilbao, plano guía callejero. Ez duzu, bueno, pues, izango da Bilbo osoan, edo beste auzo guztietan zer dagoen, edo zer desosatuta dagoen Bilbo, ez? Eta azkenean ireki dudanean harritu nahuelako edo planoan agertzen zen, edo agertzen diren auzo bakarra direlako Bilboko alde zarra, Moyua edo Abando tartea eta Indautzuk osatzen duen tarte hori. Hau da, Deustu bat esaterako dela gaur egun Bilbon dagoen auzo handienetariko bat, edo Santutxu bat, non gaur egun metro karratuko biztanle gehien bizi den espazio izan da Europa baten bertan, ez dela agertzen Bilboko mapan, ez? Edo esango dugu, turistei bideratutako mapa baten. Orduan, ekarri dut, harritu nahuelako eta iruditu zaidalako interesgarri ere bai, mapa batek betetzen duen funtzioa, ez? Honek determinatzen dielako turistei zer den Bilbo eta zer ez. Hori da, ez? Hor ikusten apur bat zenan eman nahi den irudia Bilborena. Hori da. Santutxu eta Bilbo. Ez. Santutxu independiente. Hor arabera behintzat, ez? Hori dago, argi dago. Mila esker utziko gaur mapa eder hori. Nik egizan mapak oso gustoko ditut, baina egia mapa batzuk, eta maia, ondo egin behar direla, ostia, ez? Bai, eta gertu behar direla gauza guztiak, ez? Azkenan ez bakarrik zein den plaza Moyua edo plaza Euskadi, dices, bueno, eskerrik asko, non geratzen da plaza Carmelo, ez? Ni euseko plaza non geratzen da, ez? Bai, mila esker. Eta zuk, Elaia, zer ekarri diguzu? Beraz, nik karta postal baten ekartza pentsatzut. Nik baut etxipidanik ohitura bakantzetara joaitean edo hola beti tokiko karta postal bat hartzea eta bidaltzea aitatxi, amatxi edo ingurukoei. Eta azkenan, hartzen ez ere egiterakoan kostaldeko itzulia bat direla hainitz, ojoitzapen denda eta hori, eta horretan horkitzen diren karta postalak usu da estereotipoetan sartzen diren karta postalak, eta beraz tokiaren errealitate bat saldu nahi duena, eta azkenean komeni dena ere turistei, eta horretara bakrik bideratuak dira, eta etortzen dira azkenean bakrik ikusteko plano hori edo bakrik ikusteko, eta antzizki belan badela bizi bat, egiazki, ez girela hola bizi, eta estereotipoak ez dutela bat egiten gurekin, eta beraz, karta postalena interesgarria atxamaiten dut. Bai, egia esan, aipatu duzun, azalatikan oso oroitzapen polita bat delako, oroitzapen idatzi bat eta fisikoa ez gaur egungo WhatsAppek alderatuta. Baina bestetik, arrazoi duzu Lapurdiko kostaldeko postalak, ez dakitzen nire gustokoena, baina badoi batzuk ardi batzuenak, azkatenak Superman eta horrela, eta ez nondik atatzeizu ideia hori. Edo besteat jartzea, potxokak eta zergatik jartzazu kostalea potxoka bat. Potxokak lajunekin edo dantzariak eta bada animaleko zerbait haien inguruan eta jenak ez ditut azuzten bakean eta beti hor dira gure postaletan. Bai, arrazoi, ni geratzen naiz beti geldirik Baionako kaletan, begiratzen postalak benetan esan dut, ostras, zer jartzen duen horrez? Mila esker, Elaia, eta orain sartuko gara gure supersaltxan. Beraz, lehenengo galdera izango da, edo apura lehenengo ideia landuko duguna, edo da, zuen herritan ze traba identifikatzen dituzue, bizitzeko, ez, turistifikazioekin lotuta, eman demagonez, Bilbon zerbait zena Guggenheim, edo Miarritze da la Côte Basque, deitzen dan hori dagona superondo horrela. Nola nabaritzen duzue horrek, ezakit, nabaritzen duzue horrek eragiten duela zuen herrietan eta zuen eguneroko bizian? Bueno, nahi duzu Ejan. Bai, azkenean nabaritzen da, esango dugu gure eguneroko bizitzan edo batez ere gazte hongan bai nabaritzen dela aspektu hori, egia da ni zentzu baten bai lan egiten dudala, baina egia da langabezia tasa oso altuak ematen direla turistifikazioa dela eta gaur egun horrek suposatzen duena dela eta askotan behar duzu edo esperientzia edo bestelako mila eskusa jartzituzte gazte batzuk edo kontratatzeko eta esplotatzeko edo ez kontratatzeko zuzenean. Eta gure kasuan Bilbon duela hilabete bat edo batera zen Europako hirien tasak langabezia gaztetasena, eta justo nabarmena zen Europako 16. hiria dela langabezia tasa altuen daukana gazte mailan. Orduan, zentzu horretan nabarmentzen zen ez. Gero egia da, emantzipazio bai adina zein
emantzipatzeko dauden aukerak direla oso zailak, atzo lagunekin hitz egiten, ezaki zer, ea begiratu ditugun alkilerrak joateko emantzipatzeko gurasoen etxetik. Eta ikusten zen guztiz periferiako oso auzoak direla, eta bertan duen alkiler prezioak ere bai direla oso altuak, ez? Eta orduan ez dagoela gaur egun aukerarik, ez da zu bizitzaren edo zuk bizitza garatzen duzun auzoan bertan, kasu honetan bizi bat garatzeko aukera, ez? Eta gero azkenean badaude guk behintzat nabaritzen ditugu asko lagunekin biltzeko aukerak, ez? Azkenean Bilboia dago eginda modu zehatz baten edo oasi bat sortutan, non plaza baten bertan ja ez garen gai ez da lagunak elkarrekin biltzeko, ez? Oda, bankuak daude U-forman eginda, eta horrek esan nahi du, elkarrekin ez dugula elkar ikusiko, ez? Ematen du, hasta bateko besteari bizkarra ematen diogula bertan esertzen garen momentuan, ez? Eta orduan bai, zelan bideratzen duen hiriaren formak berak edo kaleak berak kontsumitzera edo terraza baten batzera, ez? Eta orduan arazoak bai dire igual pertsonalak, baina gero ere kolektibo izatzen dira, ja ez soilik ematen diren aukerekin, sino eraikitzen den formarekin. Guk beraz Iparraldean ikasteko deia euskaraz ez dugu posibitaterik, beraz hortik goiti ikasleak adin batetik goiti bada utxune bat adin tarte batean, ez da denak joiten dira edo atzejira edo egoaldera ikastera, eta beraz hor animaliko utxune bat, eta gero ere etortzen girenean onera edo pisu bat alokatzeko edo beste zinezkoa da, animaliko gatazkak dira eta problematika bat da, eta unkitzen dituenak gazteak anitz, baina helduak ere, eta aski lagia dena, azkenan gazteak ezin dira gehiago haien egietan bizi, eta da fenomeno bat astapen batean egoiten zena, edo lokalizatzen zena bizki kostaldean, baina orain ja kostaldean gehienak ustuak dira edo joaiten ari dira, beraz hasten da bagene kaleruntzere joaiten, eta da fenomeno bat biziki azkar doana, eta beraz turismoarekin azkar lotzen aldena ere, eta beraz bere gure lan prekarioak ere eragiten dutena, azkenan guk ezin baitugu deus egin horren aurka joaiteko makoen artean, eta gure dirusariak edo ez digute permititzen alokatza edo beste, edo lortzen dugunean alokatzen ere kostaldean, galetzen dute udan agian ustea pisua, beraz ez da urte osoko alokairu bat, edo ez da etxe segur bat, edo utzi beharko duzulako momentu batetik goiti tokia. Epatu duzu biek apur bat, badagoela nolabaiteko ustutze bat hiriena eta nola periferietara bidaltzea, edo getifikazio bat, ez? Azkenean hiriguneak edo zonalde politak edo ezakit dienak erakargarek edo zaldituzenak dira turistentzat eta orduan bizi nahi dutenentzat, beti hor bizi nahi dutenentzat ies egin barra besten duen baitera eta ez duzuzta zure herrian bizi, ez hori apur bat, biok bat egiten zuri deia hori. Bai, uste dutela justo kapitalismoak berak lan egiten duen momentuan hiri baten edo espazio baten sortzen den gentrifikazio efektua, ez? Azkenean non eman nahi duzun itxura edo eman nahi duzun, kasunetan horregatik mapa ekarri dut, eman nahi duzun argazkia da zuk zainduko duzuna, zuk inbertituko duzuna, dirua eta zango dute edertasun kutsu hori emango diozuna, eta bestea utziko duzu zango dugu albo batera, ez? Eta orduan non espazio zehatz baten inbertitzen duzun beste batzuetan baino gehiago, esan nahi du zuk zure espazioan ezingo duzula bizi, porque beste batek egin duzu baino inbertsio handiagoa bertan bizitzeko. Eta orduan hori da nire ustez azkenengo urteetan turismoaren bultzada bat eman den espazio baten gertatzen ari den efektua, ez? Gentrifikazio efektu hori, non ja mapa batekin edo beste egoera batzuekin non nabaritzen den oso argi, efektu hori batzutan batzuk jartzen dutela como utopikoa, imposiblea hori gertatzeko edo, bai da erreala eta bai gertatzen ari dela gaur egun, eta hasieran ematen zuen, ez? Hori New Yorken gertatuko da, hiri handietan, Madrilen, Bartzelonan, ez, hori gaur egun kapitalismoak edo bultzatzen duen edo zein espazioetan gaur egun turistifikazioa bertan dagoen enean, gentrifikazio eredua edo efektua bai gertatzen dela modu basatian esango dugu. Eta periferietara pusatuak gira, baina periferietan ere hor zaila da gaztentzat ere periferietan bizitzea, eta azkenan hor ari gira Euskal Herritik
joaiten hasiko gira, lehen siburuatik hasten zen usten eta hori, ez dakit zertan diren nik uste oino ez dira beteak deus, baina nik uste fitesko etorriko da gara, hor gaur egun ari gira ipatzen periferitara joaiten girela, baina deia gaur egun aski urbil zaila da sartzeko, baina berantago hemendik agian urte batzutara ez bada eredu hori oztoporik emaiten, edo eredu hori elikatzen segitzen badugu, edo ez badiogu oztoporik emaiten edo beste segituko du joaiten, eta azkenean periferiak ere ezingo dira bizitegi edo bizigai izan. Bai, ni Amalaberrik auzokoa naiz, eta Amalaberriz da auzo turistiko bat. Baina ziren agertzen taberna eta ostatu politak, eta polita ja jartzen kaleak, eta esan zuen, bator gentrifikazioa, eta orain esan zara ikusten turistak kalean, eta denez, orduan aipatu duzuena, apur bat, gure zonalde periferikoak ere bihurtzen dira turistifikazioaren menpeko guneak, ez? Eta non amaitzen, non dago muga hor? Zein da muga? Noraino alda heldu turistifikazioa? Gure kasuan Bilbon, da anekdota bat, honen lagun batzuk pote bat hartzen lanera sartu baino lehenago, eta justo pasazen alde zarretik turista talde bat, egia batekin, ez? Eta justo santutxu dago, ni bizin izen lekua dago, justo alde zarraren gainean, ez? Orduan, esango dugu, turismoaren bultzada gehien dagoen espazioa, dagoela justo turismoarekin lotura ez daukanaren gainean, ez? Eta da arkitektonikoa, baina direla eskailera batzuk edo aldapa batzuk igo barzela usoraino, eta bota zuen guida, turista guiak. Bueno, aquí tenéis estas escaleras, no subáis porque ahí no hay nada. Orduan, ja... Ez dagoela ezer, ez dago ezer ez. Orduan, igual muga momenturen batean heltzen da, arkitektonikoa ez bada, ez dakigu non dagoen, porque berez edozein lekutatik aterako dute turismoa bultzatzeko zerbait. Bai plaza batetatik, bai iturri batetatik, edo bai mendimuño batetatik, esan nahi dut. Azkenean ez du mugarik. Baita ez dira mugak ere esekatu behar nire ustez, eta nik uste hor dugun egoera deia aski mugatzen gaituen egoera bat da, beraz ez dugu esekatu behar hortik at joaitea, edo pentsatu behar harat joaitea, nik uste behar gira entzatu batzen, beraz egin duen bezala lehen individualista zela pixkat gure, pentsatzen genuen pixkat batzutan individual aski soiten duzu piskatzuk, ezin duzula inbertitu duzu, ezin zirela zure egian bizipen azkenan da denen egoera, beraz agian kolektiboki eragiten bat dugu denek, ez dugu pentsatu behar mugetara, baina nola mugak behitzek ahi gurera, eta nola behitz gure tekia, gure bilakarazi behitz edo, ezagit. Bai, zehazki hortara ninduan orain, ez? Esan duzu, nola egin muga horiek ez zeltzeko baizik eta borrokatzeko, eta azken aldian ez dakit, egon dira neurriak edo horren aurka, ez? Bai ikusi direla egon dira ekimen batzuk saiatu direla salatzen turismoa edo turismoaren eragin basatia Euskal Herriko hainbat txokotan. Zuek nola ikusi duzu panorama turismoarekin dagokionez bakit Ipar Euskal Herrian zerbait egin dela, baina bestela? Guk nahiko txartu esan dut. Ikusten dugun momentuan edo lantzen dugun momentuan turistifikazioak udara jartzen dizkigu mila oztopo esango dugu. Azkenengo urtetan pentsatzerakoan hemen zer bota eta zer ez, azten zara lista bat egiten eta azten zara MTV, Red Bull saltoak, Eurokopa nahi zutela Bilbon egin. Orain turra egongo dela. Urrengo urteetan bai Championseko final bat eta Europa Ligako final bat. Rugby ez dakize final. Orduan, azten zara hartzen edo Final Four, justo gatazka egon zela. Azten zara analizatzen zelan sustatzen den gaur egun turismoa herrian bertan eta zelan garatzen den, eta azkenean ulertzen dugu modu baten edo bestean turismoari aurre egiteko modu eraginkorna dela azkenean salatzea egitasmo horiek dakarten atzetik, ez? Esan nahi dut, Eurokopan, nire realitatea izan zen Eurokopa zetorren momentuan, pandemia baino lehenago, ninengola bigarren batxilergoan, eta etorri zirela instituto barrura, klasea gelditu, aurkezpen bat egitera, ikasleak voluntariotza bat emateko Eurokopa aurrera ateratzeko. Orduan, horri aurre egitea, gure egiten zego oso gatazkatsua, heltzen diren nivelak direlako estratosferiko. Ez dako muturra zia zuzenean dola. Eta orduan, guri sortzen zaigun edo momentuz garatu izan dugun praktika turistifikazioaren aurrean edo gaur egun dagoen hiri ereduaren aurrean dira gatazkak azaleratzen diren momentuan edo
zerbait azaleratzen den momentuan horren salaketa, ez? BBK Life bat garatzen den momentuan, zelan esplotatzen den BBK Life baten, eta zelan ez den gaur egun Bilboko udaletxeak sustatzen duen jai eredu bat, ez? Esan dut. Orduan, momentuz ezin izan dugu alternatiba batzuk landu honen aurrean, gaur egun ez garelako heldu puntu horretara, ulertzen dugulako udaletxeak daukala ondino karril oso handi bat bere dena eta zilegitasun guztiz jorratzen duena alor horretan. Guk ukan ditugu, beraz, lehen ejan bezala, etxebizitzan ditugu animaleko problematikak, eta beraz, hor hainbat mugimendu sortu dira, edo kolektibo, edo hainbat pertsonek munturra sartzen hasi dira beraz gai hortan, eta hor egintzen Egian Bizi Plataformak antolatu du apirilaren lehenean beraz manifa masibo bat, eta beraz, bai, lorpen batzuk izan dira, izan da konpentsazio lege bat atera dena, legeztatzeko pixkat alokairuak eta beste, baina oraindik hainitz gelditzen da, bakit okupazioak, salaketak ere egoiten dira, okupazioak egiten dira ere, baina da eten gabeko bojoka bat eta batzutan fruitu gutiek hartzen dituena, baina batzutan balio duena ere. Beraz, behar da atseman horreka bat eta hortik nik uste segitu behar dela, agian atsemanez beste tresna batzuk, behituz, segituz, eta bai. Bai, egia da igual ere bai, justo gure kasuan ez dut aipatu, eta bota duena, justo Laiak bai gogoratu dela, azkenean gure, Bilbon bertan badago mugimendu oso handi bat, bai okupazio mugimenduarena, bai feminismoaren aldetik ere oso mugimendu potente bat dago, eta orain hasi da, egia da, azkenen urteetan hasi dela lantzen, como etxebizitza sindikatuen mugimendua bera ez. Orduan uste dut, turistifikazioa bera edo hiri eredua bera ez dela soilik alor zehatz batetatik lantzen, sino gazte eta herri mugimenduko esparru guztietatik landu daitekeen gauza bat dela, ja ez soilik turistifikazioa hiri ereduaren baitan kokatzen delako eta hiri ereduak bai zapaltzen gaituelako gazte eta herri osoari, ez? Bai kontrol sozial batetik hasita, edo etxebizitzaren ukaketari emanda, edo espazio faltari. Orduan. Behar bada, orduan, da mugimendu transbertsal bat zan ezakegu ez turistifikazioaren kontrako mugimendua. Azken fiken Herrian Bizi Plataforma ere osatuta dago hainbat eragilez, ez da bakar bat. Ez. Bai, nik uste da pixkat mugimendu guztiak eta nik uste biztanle guztiak unki behar dituen aldaji bat izan behar da edo salaketa bat izan behar da, eta azkenan da eredu bat ez dena konbeni neojentzat, beraz, hasten bada bakrik talde bat ojentzat burkatzen, ez du zentzurik ere, nik uste dira gai guztiak unkitzen ditu, eredu horrek hainbat zapalkuntza ekartzen ditu espektro ezberdin batzuetan, baina ekartzen du zapalkuntza anitz bat, eta nik uste zapalkuntza anitz hori erantzun behar zaio eredu horren kentzeko azkenean, eta horretako nik uste zinbestekoa da izaitea ere, beraz, bojoka anitz bat, edo izan behar da piskat denek haien tokitik, haien ikuspunutik ekartzen alduten zerbait, eta gu behar gira gu elkar helikatu, haiek helikatu ordez. Ez denek bat egin zentzu batean mugimendu horretara. Baina, eolako talde sortzen zaigu askotan kontraesan bat, apur bat, dara. Bados, guk hori salatzen dugu eta zilegi da, baina gero gu behar bada horren erantzule gara ere bai beste toki batzuetan, edo gure herrian bertan, ez? Bigarra etxebizitza bat daukagu beste toki batean, Euskal Herrian bertan, edo joten gara oporretan, eta goaz toki turistikoetara, nola eraman dezakegu kontraesan hau? Ez dauka erantzun errazik, Uste dut kontzientziazio maila batekin ematen dela garapen hori edo kontraesan hori aurrera, esan nahi dut. Zu gaizaren momentuan identifikatzeko edo ulertzeko zein den gaur egun zuk etxean daukasun arazo handienetariko bat, orduan bai izango zara gai oporretan zoazen momentuan edo kanpora edo turismoa egitera zoazen momentuan bai izango zarela gai zentzu horretan kontzientziazio horretatik zuri gustatuko litzaizkizukeen eta ez litzaizkizukeen gauzak egiteko, ez? Orain oporretan egonda, ni bai nintzela oso konstiente de hau egingo nuke, hau nuke egingo, hau guraso izango diet ez egiteko zentzu batengatik, ez? Orain uste dut egia da kontraesanak existituko direla, ez? Ulertzen dugulako mundu guztiak dituela oporrak edo kanpora joan ditekela turismoa egitera, baina ulertu behar duguna da turismo basatia eta kapitalismoa bultzatutako turismo bat denean kontraesanak handituko direla, zuk etxean jasotzen duzuna hori delako, ez? Eta orduan zentzu horretan egin barko genioke kontraesan horiei aurre.
Baina, juntados, nik uste behar dugu denek kontzientzia zerbait egin, zenta gu zapaltzen gaituzte onera etorriz izan folklorizatuz gure dantza, elikadura eta tokiak edo besteak beste. Baina guk ere joaiterakoan bretainara adibidez, horako kartaposta edo beste kartapostak erosiz edo beste, ez ditugu guk ere haiek folklorizatu behar edo nik uste da elkar gauz bat kontzientzia ukaiten badugu azkenean, nire ustez lortzen aldugu distantzia bat edo juntasun bat hartzen, entzatzeko bizi ditugun zapalkuntzak edo bizi ez ditugunak, baina direnak ala ere, ez berriz reproduzitzeko beste tokietara joanez, eta nire ustez ere zaila da ere erraitea turismoak ez duela impaktu txarrik ukanen edo zein gizaz, eta edo zein gizaz kutsaduraren aldetik bidaiatzeko erabiltzen ditugun hainbat molde dira kutsagarri edo zein gizaz, beraz edo zein gizaz turismoa ez da masiboki egiten bada gainera, baina behar momentuan gai hori biziki kontra esan ez beta da, ezta denek nahi dugu kuriositatez joan, agian beste kultura, beste hizkuntza batzuk ikustera, ikastera, agian guretzat ere idekitzeko edo guk ekarpenak egiteko giren tokiari, baina behar momentuan kutsatzen dugu, behar momentuan guk erean kontsumituko dugu, agian ez dugu hangoko pertsonen berpaga, beraz guk dugu eraginen igoko ditugula haien prezioak, eta beraz haiek gure hemengo posturan izanen dira, baina gu ez gira agian oartuko. Beraz da gai bat animaleko kontra esan ez beta dena, eta beraz nik uste bakoitzarita egitera bere bidea, eta agian ere jendeak bargirela gu elgarren hartan ere lagundu agian gauz batzuk argi usteko, eta ara. Bai, beraz, tourist go home bai edo ez. Horrein, sortu dira horren, zuri beltzak ez, argi ilunak. Hombre, bai, patu da ez, masiboan egiten den momentuan edo bultzatzaile bat dagoen momentuan eta turismo basibo eta basatia den nenean, bai, argi dago. Bai, eredu hori sustatzen duen edo ze turista gom. Masibo balima da, ez dugu nahi beraz. Bueno, hau opera borobiltzeko eta dena, bauzu azkeneko gogoeta bat nahiko zenuketena egin, turismoaren inguruan, edo behar bada pentsatuko zenuen hobe dala Santutxo ezagertzean mapan, ez? Bai, zentzu baten bai. Bueno, ez dakit ez. Euskal Herria ez da mapan agertzen eta alta denak hemen ditugu beraz. Arrazoi duzu hor, ez da agertzen eta hala ere badirudi baitugu turistak non nahi ez, edozein mendipuntan eta guzti. Bai. Egia da horren nabaritzen dela momenturen baten mapan ez agertze horrek, igual Espainia edo Frantzia bezala inposatzen gaituzten zentzu horretan, ez? Ez uste dut gai honekin bukatzeko, bai uste dut landu behar den gai bat dela, ulertu behar dugula kapitalismoa dagoela honen atzean, eta kasu honetan bertan hori bultzatzaile dagoen enean ez dugula eredu hori modu baten edo bestean gure bizigarria edo gure bizi proiektu bat edo euskal bizi proiektu bat garatzeko ez dela erreala, eta uste dut zentzu horretan bai dela jorratu behar den gai bat, eta ja aipatu den bezala hasieran, ez edo artean. Ja ez soilik borroka batetatik, sino hainbat borroka desberdinetatik, bakoitzak ekarpen bat eginez hiri ereduaren edo gaur egun kapitalismoak lokalean daukan inpaktuaren inguruan. Baita, lehen ejan bezala ere mugak aipatu ditugu, deia turismoari buruz nik uste sustatzen dute ere, beraz Euskal Herriko bi muga ezatiketa hori nik uste turismoak hainitz eragiten du horretan ere, baina beste mugak aipatzen genituen ere, kapitalismoak emaiten duen eredu hori hor, nik uste bere mugak argik erakusten ditu ere zen diren, ez dugu nahi ikusi norat arte joa iten aldentzen, eta helburua da albezain goiz oztopatzaz, eta hor deia ez da jasangarri egira egiten duen guztia, baina bai, muga horiek atzera eraman behar dira eta kapitalismo eredu horrekin bukaera iteko. Bikain. Beraz, ideia izango zen, eten dezagun hau guztion borrokaz, Disneyland bihurtu aurretik are gehiago, ezta? Hori da. Bai. Mila esker honea etortzeagatik, eta Disneylandera joten magan edo gujun bentazko Disneylandera, ez gure herrietan, ezta? Hori da. Mila esker, urren arte. Bai.